Jarri eskuak sexuaren gainean, kontuz, mantxo, bigunki, omina egiten didazu, kontuz, ez da horinik sentitzen odolaren ahotsa. Gaur, arratsaldeko kabreoaren sustraiak, bata jarri eta salto bat, banator, antxon, ez minik egin panpox. Non duzu min, usatuko dut, baina nik amezka izto hori tripako mina bada, amatxo ere tripako mina ez dago, maite-maite eginda pasatuko da. Ez oraindik ez da eguna, keba amatxo. Ez da oraindik joeratu. Falta zitzaidana txikia gaixotzen bada, ez dut bihar lanera joaterik izango. Ondo jaiotanago, tira, pirulero, ez da ezer. Amezkaizto bat, ezetz, esan dizut lehen ere ez zaiz sekula zure bila joaterik ahaztuko. Baina nola ahaztuko zait bada, gainera, nien naiz sekula berandu ailegatzen. Amorrua, amorrazioa eta belaunetatik bera, bainu ontziko ur lehorra gabea. Oraindik afariko tresnak garbitu gabe eta arropa plantxatu gabe. Itoko naz. Tira, nire malko lehorrek barakuiluaren arrastuak uzten dituzte zure aurpegian. Klimakoak hankartzean. Ez da bainu ontziko ura bareagoa da, epelagoa. Lo, panpox, ez. Zuk lo hartu arte ez dut hemendik alde egingo, baina ez berriz aipatu gaur arratsaldeko konturik. Odola, antxonen ohea zikinduko dut. O, nere, bai, bazen, egun batez balea dantzari bat. Txemak aldegin bezain laster, udako egun bero, eta busti batez, odola derrepentean hasi zeneko batean. Galtxatxuriak eta autobuseko eserlekua bera busti nituen.